Nola abestu behar zuria kontzertu errezitaldi bat da, Jose Gartzeren poemetatik abiatzen dena, eta hori batetik, bestetik, Bidertzean eta Metro Kuadroka taldeen arteko elkarlan bat. Nola abestu behar zuria enkargu modura sortu zen, Jesus Sartze elkarteak Bidertzeanekin kontaktatu zuen, Jose Gartzenen poemekin zeo zer egiteko asmoz. Jesus Sartze elkarteak urtero antolatzen du Jesus Sartzenen omenez kultura aste bat, Usurbilen. Eta berez, behin bakarrik egin behar genuen zerbait zen. Bidertzeanek esperientzia handia dauka beste poeta batzuen testuak musikatzen eta bere gana jo zuten horregatik, oso aproposak zirelako horrelako lan bat egiteko, eta beraiek gure gana jo zuten bazekitelako uhartze ezagutzen genula, genula harreman bat berarekin, ondo ezagutzen genula bera eta bere poesia, eta hortikan hasi zen elkarlana eta lehenengo aldia zen elkarrekin lan egiten genuen eta topatu bai izan genuen modua, baina nahiko erraz etorri zen. Eta azkenean saiatu gara bakoitzaren estiloa errespetatuta eta batez ere hartzeren testuen arima hori aintzat hartuta, guretzat ere gozamenezkoa izan daitekeen emanaldi mota bat sortzen, ez? Bidertzean hor dago, bere estiloarekin, hartzeren poema musikatuta, 7 dira denera musikatu dituzten poemak, eta saiatzen garena da hartzenen poemak dramaturgia batea eramaten nola baita, antzerki puntu bat emanez. Mendeak mende direnetik, idatzenik, ez ordea aditzera emanik. Kolore oro hor, zuripean, hitz guztiak hor, isilean. Entzutear, baina entzuteke. Agertzear, baina agertzeke. Giro polit bat bitaldeen artean, eta esan bezala behin bakarrik egitekoa zen, oso harrera ona izan zuen emanaldiak. Horren ostean etorri ziren beste aukera batzuk emanaldia errepikatzeko, eta egin ahala normal izaten den moduan juntzan forma hartzen, juntzan erritmo bat hartzen, eta horren harira emanaldiak egin ahala, etorri zen azkenean DVD-a egiteko proposamena ere, ez? DVD-a egiteko proposamena Jesus Sartze elkartearen beren eskutik etorri zen eta Usurbilgo udalaren eskutik. Elkar argitaletxea sartu zen proiektuan ere. Azken batean hartzenen poemak bereik argitaratu dituzte eta guztien implikazioari esker egin zen DVD-a eta horren harira emanaldi gehiago ere, ez? Gorrak begia belarri, itsuak belarria eta eskua begi, mutuak eskuak mihi, eta begiak itz. Gorrak begia belarri, itsuak belarria eta eskua begi, mutuak eskuak mihi, eta begiak itz. Gorrak begia belarri, itsuak belarria eta eskua begi, mutuak eskuak mihi, eta begiak itz. Gorrak begia belarri, itsuak belarria eta eskua begi, mutuak eskuak mihi, eta begiak itz. Pencetti